Zeintzuk zarete? Gu Kapuko taldea gara, Kapuko aldizkariaren sortzaileak, oda esatearen. Eta guk egiten duguna da, gazteentzako aldizkari bat gazteen ikuspuntutik. Azken finean, guretzat interesgarriak diren gaiak, haientzat ere interesgarriak direla uste dugu, eta azken finean hori da gure helburua, haiekin kontaktuan jartzea eta haien parte hartzea sustatzea. Eta Kapuko aldizkariaren esan nahi azken finean, kazetaritza, publizitatea eta komunikazioa litzateke, eta guzti hori uzartuta Kapuko izena sortu da. Zuen kide Samara Beltek zera idatzi du aldizkariko Arkatz Xorrotx atalean. Aldizkari bat sortu bada, ikasleok hitza hartzeko beharra dugulako izan da. Ados zaudete? Bai. Eta orduan, zer da aldizkariaren bidez esan nahi duzuen hori? Bizipean geratzen den hori. Beste komunikabideek azaltzen ez dutena, gu saiatzen gara hor plazaratzen. Alternatiboak izaten edo. Adibidez? Pena bat da, klasean lantzen ditugun eduki teoriko horiek eduki teoriko gutxetan geratzen orduan. Guk uste dugu horrelako plataforma bat, horrelako aldizkari bat beharrezkoa dela, gure iritzia plazaratu edo guri irakurtzea gustatuko litzeguken hori, zuzen oso moduan irakurtzeko, ez hori da guk sortzen dugun aldizkarian niri gustatuko litzaket irakurtzea, orain dela urte batzuk edo orain bertan gustatuko litzaket, orduan hori eskaintzen saiatzen gara gu. Eta horren falta sumatu duzue? Euskeraz gazteek egin da behintzat, eta horrelako gaiak lantzen dituen aldizkaririk bere horretan gai horiek lantzen dituenik orain arte ez da egon. Orduan, badaude webgune batzuk, blogak, beste gaztentzako aldizkariak eta badaude, baina komunikazio ardatz hartu eta beste gai batzuk lantzen dituztenak, ez. Orduan. Eta esaten ohi da komunikazioa laugarren boterea dela. Ados zaudete? Laugarrena edo bigarrena edo lehenengoa. Egun komunikabide, segun zenbat eta komunikabide gehiago kontrolatu, orduan eta boteretxo gozara. Iritzi publikoa sortu adozu, manipulatu nahi dozun informazioa eskainiz, nahi dozun zuk erabakitzen duzu zertaz hitz egingo dagoen jendeak keina handi batean behintzat. Eta orduan zuek manipulatu egin nahi duzu ala? Ez, baina galdetu duzunez orokorrean zer lan laugarren boterea, argi dago, alderdi politiko zein guztiak doaz saiatzen dira komunikazio talde baten barruan egoten. Berlusconiren adibidea zenbat talde komunikatibo kontrolatzen ditu eta zergatik dago, ez dakite, boteretsua bada. Orduan zuek hori zuen lanbiderako kontuan izan beharko duzu, ez? Gu saiatzen gara horretatik guztitik margenean egoten eta alik eta kazetaritza etikoena, interesgarriena eta aberatzen egiten, ez? Ez daukagu inongo irabazi asmorik, ez asmo politiko, ez orduan. Amaitzeko animatu jendea zuen aldizkari irakurtzera. Animatu denak sartu daitezke www.kapukaldizkaria.tk, baina sartzean bertan ikusiko ez dute dagoela oso atal desberdinak baina sortu ez direnak, batez ere berritzailea, eta oso interesgarria, bai denbora pasatzeko, bai gauza asko ikasteko eta horretarako. Beraz, animatu. Animatuko gara, eskerrik asko. Zergatik.